Bueno, nik uste dut Euskal Herrian segan beti indala, noski, beste belarra dauleko guztietan bezala, noski ez, eta genein joan sega txikikin, pixkana kirolea pasatu galen hemen aizpatu duen bezala, eta orduan, azken, aurreko menden ere, bazien gene iparraldeko jendeare, bai, segan iten zuenak, noski egualden, bai, leitzar bate bazan, oso famatu eta kirolaldea jotzen horiek asitzen, da gaina sega txikixen marrak intzien, ez? Horra zaten da, argazki baten bustamante izeneko bigote handikin, da txalekokin, da gari bateko argazkiutako baten, horiek izan zien aurrenekotako. Segalari identifikatzen dugu kirolari, baina segalari batez ere zien, bain tratorekin iten da lan hori itxeko, jende sasoikoa eskarmentatue, eta etxe baten bertako indarrakin behartzan belardie baitzeko indarretze honez, bazien olabaitek esateko profesionala bezala, oitzien segalarik aurrena. Alegi, zaldibiko basarri baten edo iazabalko baten edo oihartzungo baten, bertako etxeko nausi eta bere semek eta alabak ezpazien iristen orduan zien segalarik. Belarra baik izan behar da alako egunetan, orduan segalari profesionala bazien mantenue eta gehi sos batzuk, eta kriston lan zaila egiten zituen. Segalari goitzien, gero hortik etorri da, kronometratzea eta hori dana, ez? Kirola. Bei diesem Bewerb habe ich schon vor 36 Jahren das erste Mal mitgemäht. 6 Monate habe ich sehr scharf gearbeitet, viel telefoniert, viel. Meine Frau, meine 2 Töchter haben mir geholfen, weil ich kann nicht Internet benutzen und verstehen Sie mich, für einen Mann mit 67 Jahren ist das eine ziemlich schwere Sache. Ja. Laroita mazazkin izan zalen dabizi Europako txapelketan parte hartu genuna. Laroita 18 taldeka bizi hartu genuen parte. Laroita 19 Eslovenian parte hartu genuen da izaskun larrartek irabazintzun. Eta gero 2000 urten taldekako egin genuen, bai Isbron izeneko herrin. Eta hortxia erabaki genuen ofizialki komunizitzagula. Gure kixak ebiltzen eta launtza lortzen ginuzten eta komunizitzagula elkarte bezala formalizatzea. Eta orduan 2001 hola elkartea sortu genuen, da hor parte hartu genuen bakarkakon Ego Tirolen. Eta gero hortik horreia elkartea sortu genuen, eta gero 2003 bakarkako txapelketa tokatu zitzagun Euskal Herrian antolatzea. Urte paretan jenda taldekako txapelketan. Eta gero urte bakoititan, esan dezaun, izaten da banakakoa.
azkenen kultur topagune, tradizioa, folklorea, kirola, harremanak, ez dakit, da pixkat danan nasketa bat, ez? Aurten bertan asko gaztetu da sega partaidetza. Europan aitzea sega, nan oso ondo iteue. Bada, segala itzan, gailurre ez. Laurogeita hamaseien jakin gendun, bueno, hemen beste norbaitek igual jakingo zuen, baina gure Belarrita behintzet iritsi zen Alemani alde hortan egiten zala txapelketan bat, sega txapelketan bat, akau gutzak hori izan zen. Estefan Maten Bai. zaldi bizi dena, bai. Bai, nolabait esateko internetak eta hainbesteko xe indarra oain diore hartu bezeuken urte horitan, ez? Orduntxe hasita, bueno, baldimazane gure arten ez zeuken alako indarrik. Eta orduan jakin gendunen Alemania alden txapelketa hori ikentzala, izugarrizko jakin mine sortu zen. Eta batez ez Zaldibi aipatzen dugu, Zaldibi ingurun, Zaldibiko laun bat, bi edo batzun arten, ez hautza juteko proposamena. Eta, bueno, taldeka prestau beharra zeola, neskak eta mutilek aparte, eta, bueno, talde bat hasi izan hortxe bete-beten. Arte noain dio Almitza elkartea sortu be. Bai, 96 lehenengo daizun gehiela, horatzen naiz, agostua zen, eta, bueno, laukote, lau motil eta lau neska, joan ginen, Enzkrosterle herrira, lehenengo aldiz, eta, bueno, oso maitza hona izan dituen. Biletan irabazi genduen, da, bueno, horretorri ginen arro-arroin da. Eta, bueno, urte hortako, Joan Marik esan don irabazte horreke, sortzen don apar horrekin, urrengo urtetan hori, batzuk ez bada bestek, lortu da taldea osatzea. Bueno, da alako komunikazio izateko modu bat, kantukeran, jaskeran, eta nekazaritza identifikatze izateko modu, ean arteko komunikazio eta kultura daula tarten, ez dala kirola. Eslovenian jokatu duen txapelketa hau izan da, Europako esan dezaun txapelketa nagusie. Hau izaten da bakarka eta nazioka. 100 metro kuadratu ebakitzen da gizonezkoak eta 35 emakumezko bakarka. Eta hori da, eta gizonezko saiatzen jadan azkarrena ebakitzea, eta txukunen ebakitzea, 2 minutu ingurutik hasi, eta hortik 5-6 minutu arte irauten do, bakoitze segun ze almen dauken. Eta emakumezkotan, hortxe, minutu azpitik hasi, eta hortik 2-3 minutu abite arte,
ben eremu ebakitzea, baina hor duda izana da, baldintza nausitako bada azkar ebakitzea, baina batez ere txukun ebakitzea, bestela ez dizu baliota. Nahi dutzi zait, era hau, nazioarteko era hau dela, baina ezinbesteko txatz gutzako, jotzeko mukoa. Zerteken betiko erakoa, ez dago indartsoi, hemen ondo azaldu duen bezala. Eta orduan segalari berri sortzeko, askoz erresagoa. Eta jendeari aukera gehiago emateko animatzeko, errestasun gehiago emateko animatzeko modelo da honak. Eta hortik aparte, Europan parte hartzeko eta lehiatzeko, ez dago beste aukeraik. Achtung! Fertig! Los! Aurkikuntza txiki bat baino, nik esan nuke handi bat izan zela bere garien gutzako, eta hemendik hala segitzeko izaten. Segalari da baserritarra, Horien dizipela da, ingo segal askoz gehiago, eta ez die korrika, ez da gizemengo muskula iken, gimnasio kondeztia izen, iken due, behar dena. Nehmen Sie! Hopp, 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 Österreich! 25 metro kuadratu, Aupa, Bastia, aupa! ebakitzen die, 30 segundo zazpiti ebakitzen die, media bat. Hoita, Europako txapelketa ondo bitzen dienak. Eta hori iteko, ez dut homeazu. Morajo opraviti, ampak prav malo bo 14. skupina končala svoje delo. Dajmo še malo spodbude. Hamar metro luze, bit erdi zabal, o bit 65 mailako. Eta hori, lehendabiziko maila 27 segundotik, 30 ebakitzen du gehienak, ondo dabiltzenak. Eta prestakuntza pixka dakenak, gaina errimorri usten due. Gu lehenengo dizura, nola izo, deskubritu genuen, kurioso zen. Eitiko guretzako oso xamurre, orduako ja pixkat, nerekiko da bentze, eta beste altziko ja pixkat, sasoi puntio pasatzen. Eta gure ondo etorritzaigun, arnaz berritu ginen, eska ginen, mendeko lana, kilokalden hemen beti prestatu behar izan dugu, asko, luzaro, gero inguru ondie ibili behar izan dugu beti, biltzaile diela, zorroz diela, eta beste, beti jende asko moitu behar izan dugu, ez ere zentruken aski. Eta alde hortatik, eskan zizugarri hartu behar. Ez digu horregatik inoiz muzin eskolariko txapelketa eta ondo dobla ikustez gainea. Kiloka ikia hemengo hori da eta eutxi martzaio, onda modu nintzen eta eutxi martzaio. Hasieran gauza guztik bezala. Beti kilotan ikusten ohituta daunak ez, eta aposto handiorik bizi izan ditunantzako gauzan txikikeri bat, uskeri bat, nola? 100 metro karratulako gizon bateke bai bergola, honik egingo nikek. Da egia da sokan, beste aldetik gauzak oso desberdin ikusten die, oso desberdin. Claro, apostuako garai baten ebaitzen zan eran ebaio, gaur egunen nazioarteko eran eta gaur eguneko txapelketan ebaitzen dan eran ebaitzek ez dauk ez da ikusi. Azken nire uste dela pixka bat maratonian izan, edo 100 metro giziko horreko izan.
Kanpoko ere, bueno, motel bikaina die. Dena galditzen dira leharrein da. 2 minutun edo 3 minutun. Guero, bai. Zein dan, ez dakit, zein dan saio hobea, ez dakit. Bakoitza bere espezialia du eta batzuntzako bat, besteago bestea. Oso diferente. Erraminta batetik ni nago ituta kanpoko segaekin. Ez dakit, guztua ditu nintzen txapelketa, baina oso diferentea da. Sega askoz erresago ibiltzea, harin ibiltzea bali mazu, amustu gutxigo egitea. Diferentea, lan diferentea nola da, erramitare desberdin jarrita da, segan egiteko erare diferentea da. Nik enuko zen bat beste baino hobeani, bat diferente dit. Orduan ez dakit. Batea ditu behar bazu, batea entrenatu behar dezu eta bestea ditu behar bazu, beste aldea. Diferente. Kilotako zeo ire, justiat 1 metroko horri esker dola. Nik aurreneko aldiz parte hartu nien, plan motz hortan, da beste gazte kilotan da biztenak aurreneko aldiz, 1 metroko zeoitan. Igual hor probatu eta bueno, gero bestea pasa, baina aurrenetik ordu beten sega asko eman da aguantatzeko fisikamente oso ondo, berdek. Zaila. Erremientak ohituta jendea ez dago, lanen ez dago jendea ohituta. Eta hori suposatzen du, fisikoki, nekea suposatzen du, aguketak eta beste, eta gero erremienta prestatu egin behar da, segea oso sorgine da. Sega ez bada puntun jartzen, ez da belarri baitzik. Momentu baten bai, baina setxun galditzen da zinen. Eskatzen duna da, asko ezagutzea, bea eta terrenoa, nuna aizean, sega ez badago puntun, ondo pikatuta, edo ez bagozu ondo jarrita, edo angulon, edo ibaitzeko azal edo eltzaile, gelditu dezakezu, ezer mozten zutezula, leharrein da setxun. Horre takto ondi eskatzen du momentu bakoitzen. Gauzak aldatzen die azkar. Hemengo seak dia gutxi gora bera, apostu nabiltzen dienak eta hola, bat 18, bat 20 erola. Eta Austriakok eta Suitzarrak bat 20, bat 25, bat 35 ere bai. Dia askoz txaflan megok, opoare tikigoa estu bat be. Eta hemengo opoa du asko zabalagoa, eta berez txaflan lodiera edo gorputze mehoa du hemengok. Austriarrak eta horik berezkotasun hori lorigoa du. Eta pixun, antzea, 2 kilo inguru horrebiltzen dira. Eta gero kirtena barriz, bakoitzek bere diseinua gutzen du. Hau zuzena da. Austriarrak eta kurba pixkat ematen diote, pixkat zabalago gelditzeko. Hemen gero iguain lehenago ezan erabiltzen, eskubiko eskulekoa pixkat altzago egiten diogu, komodo xo juteko, pixkat zutixo gabiltzeko. Baina, bakoitze bere diseinokin jartzen da, edo bere behentzago egokituta jartzen da kirtena. Die Sensen kommen ja aus der Sensenschmiede und ist einen großen Bepper drauf gemacht, ein Aufkleber, wo drauf steht Mäh fertig. Aber mit den Sensen kann man nichts machen. Weil, wie Marlene schon erzählt hat, die muss man erst auf dem Meer anpassen, also auf der Biege und alles. Und das Richten, also wie man das Material halt vorbereitet auf den Wettkampf, das ist einfach das, was man sich selber, wo man von den anderen einen Vorteil erzielt, wenn man sich damit gut auskennt. Und die Sensenvorbereitung, wenn wir jetzt auf den Wettkampf gehen, dann treffen wir uns immer zusammen und denken unsere Sensen pro Sense. Also wenn ich jetzt meine 1,50 Meter Sense denken muss, 3 bis 4 Stunden dauert das dann schon. Also die Sensen, die beziehen wir eigentlich immer aus Österreich. Da gibt es die Firma, die die Sensen herstellt. Muss man dann halt vorbestellen. Und die sind also vom Band, wie soll ich sagen, also die machen wir nicht selber. Aber die Sensenstiele, das ist der Warp, bezeichnet das, und den haben wir selber entwickelt. Also mit verschiedenen, so halt, dass man mehr
mehr Leistung erzielen kann. Die sind ausbalanciert, anderes Holz und da ist ein bisschen Technik dahinter. Also die sind nicht von uns selber hergestellt. Und meine Sense, was ich mittlerweile habe, die ist auch selber gebaut. Die haben nicht mehr gebaut, das hat ein anderer mehr für mich gemacht. Die ist jetzt 1,50 Meter lang und ist aus 2 Sensen zusammengebaut, also zusammengeschweißt. Weil die Sense, was man so beziehen kann, also so kaufen kann, das ist 1,35 Meter und die ist jetzt halt länger gemacht auf 1,50 Meter. Jawohl, auf! Sieg! Jawohl! Vollgas! Baska je izjemno hiter, je že spravil svoje. Baska je že končala, še Nemčija, Slovenija in pa Švica morajo dokončati. Euskal Herriko segan diseinua, bellota fabrikati dator noski, hor hasi zien iten ematen dut, eta horko sega die, guen dela 30 bat urte zehatu zien arte, itei utzi zuen arte, eta die pixkat lurre aldea